Kaixo, oraingoan lan bizitza hobeto ulertzeko hainbat azalpen emango ditugu. Prozesua osorik gaztelaniaz egingo dugu. Hizkuntza aldatzeko aukera egon arren, pausu batetik aurrera soilik gaztelaniaz egin ahal izango baitugu. Gure lan bizitzan sartzeko, gure interneteko nabigatzailea ireki eta bilatzailean bidalaboral idatziko dugu. Lehenengo lotunean sakatu eta konsultar bidalaboral sakatuko dugu. Orain, gure burua hainbat modutan identifikatu dezakegu. Oraingoan klabe permanente bidez egingo dugu. Horretarako gure nana eta pasaitza sartu eta entrar sakatuko dugu. Gure lan sartzerakoan topatzen dugun lehenengo gauza kotizatutako egunak dira. Alde batetik lan bizitzaren lerro guztietan islatzen diren egunen batuketa ageri da. Horren azpian, aldi berean bien presa edo gehiagotan lan egindako egunak ageri dira edo bi erregimen ezberdinetan altan emandako egunak. Aldi berean enpresa batentzat eta autonomo bezala lan egiten esaterako. Azkenik, gizarte segurantzaren prestazioetarako jubilaziorako adibidez, kontutan hartuko diren egunak. Honen zergatia, gizarte segurantzak kotizatutako egun bakoitzeko egun bakarra kontutan hartzen duelako da gizarte segurantzaren kotizaziorako kontutan hartzen diren egunen inguruan lanbizitzan islatzen direnak, esan beharra dago lanaldi osoko egunak hartzen direla kontutan. Hau da, lanaldi partzialeko kontratua daukagunean, kotizatuko ditugun egunak ez dira egun errealak. Baizik eta lanaldi osoen gaineko zortzi ordu egindako kalkulua dira. Adibide honetan ikus dezakegu kontratuak amarregun iraunarren kotizazioa biegunetakoa izango dela, lanaldi partzialeko kontratua baitzen. Lan bizitzaren lerro bakoitzean, esperientzia bakoitzaren xeetasunak ikus daitezkela ikus dezakegu. Lehenengo, dagokigun erregimena adierazten digute. Orokorra, autonomoena, itxasoko langileena, segituan kontratu mota. Lanaldia, kontratua, lanaldi partzialekoa denean adieraziko digute. Lanaldi osoko kontratua baldimada, aldiz, ez digute ezerra adieraziko jakintzote ematen delako lanaldi osokoa dela. Kotizazio taldea ere adierazten digute. Gizarte segurantzak sailkatze profesional bat burutzen du. Langileak beraien funtzioen arabera taldekatu eta kotizazio oinarriak zehazteko. Zero batetik amaikara sailkatzen dira. Zero bat taldekoak ingenieriak eta lizentziatuak dira eta kategoria jeisten doa amargarren erarte. Peoien taldea dena eta amaikagarrena adintxikikoak adirazten diguten azkeneko gauza alta eguna da. Normalean kontratuaren hasierarekin bat egiten duena. Enpresa baterako edo autonomo bezala lan egiten duguneko altetaz gain, lan bizitzan asimilada salalta izeneko bestelako egoerak islatzen dira. Langilea gizarte segurantzako prestazio batzuetarako altaren egoera berdintxuetan dagoenean ematen dira. Osasunarreta, jubilazioa, familiaren babesa, baina ez du kotizatzen denbora kontabilizatzen da, baina ez dago kotizazio errealik. Adibide bat dira, gozatu gabeko eta ordeindutako oporrak. Beste antzerako egoera bat, senide edo adingabeko baten, zaintzarako esentzia izango litzateke. Jubilaziorako denbora ere kontabilizatzen duena. Langabezirako prestazioen kasuan, bai kotizatzen dugu. Horregatik, hemen kotizazio taldea dierazten digutela ikus dezakegu. Kontutan hartu beharra dago, langabezirako prestazio eta berrogeita amabi urte baino gehiagoko entzako laguntzarekin kontingentzia arruntetarako kotizatzen dugula. Jubilaziorako esaterako, bestelako laguntzekin aldiz ez. Horri aldean jeitxi eta deskargar bida laboral botoian sakatuz, lan bizitza deskargatu dezakegula ikusten dugu. Baita topatutako akatzen baten inguruko informazioa helarazteko aukera ere. Lan bizitza deskargatuz, ikus dezakegu imprimatu daitekeen PDF bat daukagula. Bertan informazio guztia ikus dezakegu. Hasieran esaterako prestazioetarako kontutan hartzen duten kotizatutako egunak. Beherago esperientzietan dagokigun erregimena, enpresa, alta data, baja data, kodebidez adierazitako kontratu mota, lanaldi mota, ez bada ez erradierazten euneko eunekoa da, kode bidez adierazitako kotizazio taldea, eta lanaldi oso bezala kontabilizatzen diren egunak. Azkenik, prestazio edo laguntzaren bat kobratzen ari bagara eta ez badaukagu argi zertarako ari garen kotizatzen, goiko ezkerreko aldean dagoen area personalen, sakatuko dugu eta bertan gure kuotek zer kubritzen duten ikusi izango dugu. Hemen, gure momentuko kotizazioak zer nolako prestazioetarako kubritzen duen ikus dezakegu. Eskerrik asko eta hurrengor arte.